Hemen bizitzen zien laminek, lamera punteko atxatara bajaten zien. Da holan, amendik sartun eta urteten zauien arrantzaliek enamora eta ogoinora eruten zauzien bertan itxoteko. Bueno, nik ez daitz noke mondosten niri bizi guztireko ondokarrize. Baiekan kamutar arten hau, ondo ezota bizitzigaz, beti inoki miniko ritmora jantzan itxigaz. Oinarte bekereka bat izan nahi, beti ibili nahielako inon pentsure. Ganera, okar txikizek baino endemiko gehiago dakot. Apurbeto kasientie be esan nahielako, pelikada danata sartxiekue. Bueltan, papaue. Bai era, emondo tamore, nik ez gure esan papardo bat. Ez gure esan hartzako lasune. Nik nonon atun biribiltxu egudot esan. Kaletik nuenien gentiek, hori morroien legoien azala da. Ez gehiago, legoien melenie, esatie. Taizer, badainor, patatin, patatan. Ulertute zui ez da? Esatirez, orain neuk gudot, esan patroi. Nere bizizen lemi hartu. Ta derrepente, kortinile bat. Epikue bai ez zutile. Fun! Joanle bat! Ia, zer da ez huiena ikusten klaru? A ber, idei ondo dau, bai zema kapitulo pentsasuz. Joan, zukaz mandizetako zuz, bai dakosun presupuestuaz, eskuz mundekara bez. Hoi usaten? Hala batxe, zabal hartu, emon gotxa guarpi. Ara, aldune ingu. Palpal inguzan, eta urteten dauenagaz, abante!